Gaueko 11:06 Muruak pronostikoak bete ditu eta 22-12 irabazi dio Unai Alberdiri Irungo Urantzu pilotalekuan jokatutako buruz-buruko B serie txapelketako lehen finalerdian, honen bestez Arrasateko aurrelaria finalean izango da. B serieko binakako txapelketan Gabirondorekin batera txapela atera zuen Peña eta Salaberriren aurka Bergaran jokatutako norgehiagokan, eta orain buruz-burukoan ere finalera sailkatzea lortu du. Gogora ezagun batetik Ander Muruak Iraitz Zubizarretari irabazi ziola Iurretan, eta Unai Alberdik berriz ez zituen gauzak batere erraz, baina Egigureni 22-10 irabazi zion maiatzak batean Idiazabalen, eta horregatik finalerdietarako txartela eskuratu zuen. Norgehiagokan aipatu dugun bezala Murua zen favorito eta hasiera ona eman dio, 7-1 aurreratu da, baina Unai Alberdiri Xabi Rekalderen aurka ikusi genion bezala, Unai Alberdi ez dugu gaizki ikusi, fresko ikusi dugu, tanto asko mendean hartzen, baina defensa harrigarria duen Murua batekin aurkitu da hor, zenbat pilota joko ote zizkion partida hasiera horretan, 3. kuadrotik jo atzean ezker horman sartu, Muruak eraman, eta lana egitearen poderioz 4-5 tanto atera ditu Muruak azkenerako Alberdik galdu dituelako, baina lan ona egiten ari zen Alberdi, bere buruarengan ere fedea bazuen, azkenean Egigurenen aurrera atera zuen norgehiagoka hori meritu handikoa izan baitzen, baina gaur Murua handi batekin egin du topo, eta hor 4-1 horretan jokoan nahiko berdinduta joan badira ere, hortik aurrera 7-1 horretan Muruak sakearekin asko asmatu du, 4-8 ere hurbildu da, Alberdi hor asmatu du, baina ikusten zen, Muruak gutxi behartzuela tantoa egiteko, eta Alberdiri berriz ikeragarri kostatzen zitzaiola, eta horrek ere frustrazio puntu bat ekartzen dio beti pilotariari, ez da harritzekoa, eta hor sufritu du, 12-4 iritsi da lehen etenaldira, Murua aurretik oso ongi jokatzen, batez ere Ormabikoari etekin handia ateratzen, ezkerrez ere bizi eta fresko ikusi dugu, luze, motz, denetik egin du Ander Muruak, eta batez ere partida hasierako defensagatik izan da hori, eta behin eta berriro esaten ari gara, eta bere momentuan ere esan genuen, Ander Muruak behin defensa hobetzen zuenean sekulako pilotaria izateko doaiak bazituela, eta halaxe egin du, jada binakako B serie txapelketan txapeldun da, buruz-burukoan ere B seriean finalean da, ez da kasualitatea hori, azken urte honetan nik uste lan berezia egin duela defentsan, eta hori kantxan islatzen ari da inolako zalantzarik gabe, eta pixkanaka Alberdik ere bere aukerak murrizten ikusi ditu, hor 18-6 ere aurreratu da, 20-6 ere bai, eta gero egia da, hor lehenengo pilota atera duela Alberdik, eta beste 6 tanto egitea ere lortu du, hor jokoaren ekimena berak hartu du, hala ere tanto horietan ere, Muruak defensa aparta erakutsi du, baina Alberdik zirte dozartila labizi jokatu du, eta ondorioz tanto sorta hori egin du, baina gero Muruak ez du barkatu hor Alberdik utxe egin duen pilotakada batean, atzean buruz gain pasadio, eta azkenerako 22-12 amaitu da, amaiera ere ederra eman dio hor, inork espero ez zuenean, eta bazirudienean segundu bat berandu iritsi zela, ez hor jokaldi bikaina egin du ezkerrez txokoan, eta azkenerako 22-12, egia esan Ander Muruak irabazi bakarrik ez, Ander Muruak gaur demostratu du, zenolako pilotaria den eta goi mailako pilotaria izateko doaiak badituela, oraindik ere noski 2 urte daramatza profesionaletan, baina pixkanaka gora egiten ari da, eta nik uste da honetan enpresak ere partida interesgarria jarriko dizkiola, ea Mastersean B serie horretan bere maila ematen duen, erakusten duen, eta pilotari handi baten aurrean gaudela horretan ez dago zalantzarik. Eta Unai Alberdi berriz,
nik uste txapelketa hau mugarri izan daitekela beretzat. Oraindik 24 urte ditu, orain Aspek beste aukera bat eman dio, 2 urteko kontratua uste du sinatu duela, eta 2 urte hauetan demostratu nahiko du ez, hor lehen urtean Baikorekin ere jokatu zituen, zenbait torneo, beseriekoak, hirietako txapelketetakoak, Donostian, Gasteizen, horretzuen zorte handirik izan, orain nahiko du noski, hori arantza hori atera, eta urtengo uda begixota edukiko du naik, eta orain horretara jarriko da buru belarri, buruz buruko txapelketa honetan konfiantza hartu gaitu, ez zuen testu inguru erraza, testu inguru zail batean finalerdietara sailkatzea lortu du, finalerdietan murua handi bat jarri zaio aurrean, baina hala ere une batzuetan gehiago izan da, eta nik uste hori guztia kontuan hartuta Alberdi konfiantza iritsiko dela udara, eta behartzuen alako txapelketa bat, azken urteetan Goibel Xamar ikusi dugu, ez du zorterik izan, Aldaberen aurka joan den urtean buruz buru, Eskirozen aurka ere kolpe gogorra hartu zuen, Lauterdian 2 urte segida, binakakoan ere Aimar Morga Etxebarriarekin lesioak tarteko eta ez zuten jarraikortasunik izatea lortu, eta aurten gainera binakakoan ez da titularra ditu beraz. Kolpe asko jasota, baina horietatik berreskuratuta gaurkoaren noski kolpea izango zen unaientzat, baina behintzat oro har txapelketa hartuta nik uste pozik egoteko moduan dela, eta aurrera begira konfiantzaz eta ilusioz hartzeko moduan da etorkizuna Unai Alberdi. Gogoratu beraz, Muruako 22 Alberdik 12 Irunen.